Nola erabakitzen dugu zein den parke eoliko baten kokapenik onena? Nork ohartzen gaitu kutsaduraren eraginak okerragotu ditzakeen egoera meteorologiko batez? Zer gertatuko litzateke inork ez balitu iragarriko elurekaitzak? Egunero, milioika pertsonek eguraldiari buruzko informazioa eskatzen dute mundu osoan. Espainian, Estatuko Meteorologia Agentziak 10 egunkariari eta telebistari ematen die informazioa. Bestalde, irrati informazio zerbitzu propioa du eta egunero 300 konexio egiten ditu herrialde osoko 200 irrati ingururekin. Agentzia hiritarrengana hurbildu da beste baliabide batzuen bidez, hala nola teleeguraldia, informazioa telefonoz ematen duen zerbitzua. Eta arrakastaz parte hartzen du interneten iraultzan, bere web orrialdea Espainian gehien bisitatutako erakunde baten orrialdeetako bat da. Egunero, 250.000 bisita baino gehiago ditu. Sarbide libre eta doakoak, gero eta zorrotzagoak diren produktuetara. Iragarpen bertakoagoak eta epe luzeagokoak, satelite bidezko irudiak, elur iragarpenak, eta batez ere, etengabe eguneratzen diren abisu meteorologikoak. Baina eguraldiari buruzko informazioa komunikabide ezarantzago dago gure eguneroko bizimoduan. Agentziak 10 produktu sortzen ditu egunero mota guztietako erabiltzaile publiko eta pribatuentzat. Obra zibil handien kalkuluak edo zentral elektriko bat abian jartzearen edo ez jartzearen erabakia datu meteorologikoetan oinarritzen dira eta milaka euro aurrezten dituzte urtero. Estatuko Meteorologia Agentziaren erronka da, egunero eguraldiaren aurretik kokatzea.